Egunon entzuleok, egunon Goiuri. Egunon, badirudi ostegunak lehen bezalakoak direla berriro, egunon mai, aspaldiko. Egunon ekipazo, egia da. Azken hilabetean bisita batzuk egin dizkizuet, baina orain itzuli naiz, dena emateko presbeti bezala. Beraz, gaurko programa grabatzeko moduko izango da. Ara, badakizen noiz egin zen lehen soinu grabaketa? Noiz. 1860ko gaurko egunez, hain justu. Leon Scottek fonoautografoa asmatu zuen eta arrakastaz probatu zuen bere sorkuntza berria. Fonoautografua? Eta ze grabatu zuen, txorien kantu? A ber, mai, ez, grabaketa historikori frantziara besti ezagun bateko 10 segundoko zatia da, Au clair de la lune. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume. 1860, Frantzian urte haietan artea paperean grabatzen zen, Batez ere simbolismo frantsesean eragin handiena izan zuen poetak Charles Baudelaire. 1821 jaio zen Parisen Charles Pierre Baudelaire, poeta madarikatua, Le Poet Maudit deitu zitzaion. Bizitza bohemioa eta gehiagikeriaz beteriko izan zuelako eta munduarekiko ikuspegi negatiboa zuelako. 1857an, Le Fleur du Mal gaitzaren loreak poema bilduma aurkeztu zuen. 100 poemaz osatutako bilduma zen, 5 zatitan banatu da. Idazlane ura baitu egin zuten argitaratu eta egun gutxira. Eta egilea eta argitaldaria auzitara eraman zituzten liburu lizuna argitaratu izanaren salaketapean. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées. Mon esprit, tu demeures avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'ombre, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et malvolue. Baina poesia beti loratzen da, eta loreak harrien artetik az daitezke. Bizitza ematen duen sua bezalakoak dira, inoiz itzaltzen ez den sua. Ondo ekarria, Goiuri, loreen artean hau irakur daiteke Biarritzeko hilerri bateko hilobi batean. Andra, zuzera bukatzen ez den sua. Zalantzarik gabe, Casilda Hernáez la Milicianas ari gara izketan. 1914an jaio zen zizurkilen Casilda Hernáez Donostiako egia auzoan eman zuen bere bizitzaren zati handi bat, bikotekide izan zuen Felix Likinianorekin. Kasildaren ama familia anarkista eta bohemio batetik zetorren. Amona Nafarroako hijitua zen azken finean. Kasilda askatasun giro horretan ez izen. Mugimendu anarkistan aritzarekin batera emakumeen eskubideen eta askatasunaren alde jardun zuen. Besteak beste, arreta piztu zuen Donostiako hondartzan biluzik bainatzagatik. Eta 1924an lehergailuak eta propaganda anarkista zeramanean harrapatu zuen poliziak. Espainiako Gerra Zibilaren hasieran Felix Likinianoren taldearekin batera, Aiako harriaren eta San Martzial mendiaren defentsan hartu zuen parte. Eta naziek Frantzia okupatuta izan zuten garaian, erresistentziarekin kolaboratu zuen baita ere Kasildak. Iraultzailea, aktivista, borrokalaria, Kasilda beti izango da inoiz itzaltzen ez den sua. Salto, gorputza pinto, zake ziren nahiko, barrikadetan aterpe, baina ez da dore utxarere, amodiaren zuloa. Au clair de la lune, Baudelaire, Biarritzeko jobi bat, badirudi muga zerkatu dugula grabazioen bidez. Eta zinea falta zaigu. Zinea? Bai, 1923an jaio zen Neuilly-sur-Seinen Jean-Paul Belmondo. Belmondo artisten semea zen. Paul Belmondo jatorri italiarreko paristar eskultorea eta Madeleine Regina gisa margolaria, askotan bere margolanetarako modelo gisa erabiltzen zuena. Belmondo Frantziako zinemaren historiako aktore handienetakotzat hartzen da eta 70 film baino gehiago grabatu zituela esaten da. Sekulako ondarea utzi du.
artista batzuk beren lana formatu ezberdinetan grabatzen dituzte. Adibidez, Isabel Coixet zinema zuzendari eta idazleak gaur ospatzen du bere urtebetetzea. 1960 jaio zen Bartzelonan Isabel Coixet eta egia da, dozena bat liburu argitaratzeaz gain, hainbat Goya sari irabazi ditu bere ibilbidean zehar. Eta ez ezagunaztu, Coixetek hainbat bideoklip zuzendu dituela baita ere, ala nola Marlangoren It's All Right. I'm not being studied, no, you are not being judged. There's no BBC crew waiting for you to school. So come on, do your little dance, do your little dance for me. There's everything you need to do a little dance for me. 70 pelikula, dozenaka liburu, edo 100 poema historian betiko grabatuta geratuko diren gauzak dira, baina, zer esango zenukete milaka eskultura sortu dituen artista bati buruz? Milaka? Bai, Inigo milaka, badakit nori buruz ari zaren mai. Jorge Oteiza handia. Alaxe da, 23 urte igaro dira Jorge Oteiza gure artetik joan zenetik. Eduardo Txidarekin batera 20. mendeko euskal herritar eskultorerik garrantzitsuena da, eta haren itzala mundu guztira zabaldu da. 20. mendeko 2. erdiko abanguardia artistikoan izan baitu eragina, baita euskal herritik kanpo ere. Esperimentazioarekin eta arteak gizartea eraldatzeko duen ahalmenarekin erabat konprometitutako sortzailea zen. Gainera, Koske Tandem saiakeran Euskal Arimaren estetikaren interpretazioa aztertu zuen. Historia aurreko artean eta antropologian erroak bilatzen zituena. Berariaz asmaturiko sistema filologiko-poetikoen bidez. Antzinako gizakiak mundua nola ikusten zuen jakitea izan zuten helburu bere ikerketek. Naturarekiko harreman eta ikuskera hori gizakiark hizkuntzan eta artean nola zizelatu zuen jakin eta ditzera eman alizateko, euskal historia aurreko arrespil, zutarri eta trikuarriak ulertzeko. Oteizak berak idatziko du atzeraka idazten dut aurreraka begira, baina atzera jotzen dudala atzeraka noala. Harriek hitz egingo balute. Iaren iztegiak hitz bakar bat du. Harriaren iztegiak hitz bakar bat du. Eta hitz hori da harri. Eta hitz hori da harri. Eta etorkizunari begira zer, nola grabatuko dira gauza garrantzitsuak hemendik aurrera? Ba, ez dakit, baina egian Higgs bosoira jo beharko dugu. Higgs bosoira, ez dakit funtzionatuko duen, esaldi hori askotan entzun dut, baina ez zait buruan grabatu. 2 urte igaro dira Peter Higgs britaniar fizikaria hiltzenetik, ezaguna 1960ko hamarkadan partikula elementalen masa azaltzen duen Higgs bosoia existentzia planteatzeagatik. 2012an Stephen Hawking astrofizikari ospetsuak adierazi zuen Peter Higgsek fizikako Nobel saria irabazi beharko lukeela bere izena daraman bosoiari buruzko bere teoria egiaztatu ondoren. Bale, niretzat marrazki bizidunetako pertsonaia baten izena dirudi. Higgs bosoiaren abentura! Just a taxi away, a chance to dance in our grand ballet. As our arena comes of age, this infection burns away. We're running away from a thief. God save our Uste dut gaurko irratsaioa betiko grabatuta geratuko dela. Ai, eskerrik asko Inigo, gure gatik ari zara hori izaten ez da. Ez, gure gonbidatuengatik diot. Kike Amonarrizen bisita izango dugu, eskuetan jaso berri duen urrezko kalabaza duela. Zehar errefuxiatuak erakundeko Marta Garziarekin deserrotuak programaren inguruan itzengo dugu ere. Coachella musika jaialdi ospetsua etzi hasiko da eta noak jaialdieri buruz hitz egingo digu. Eta tartetxorik baldin badugu, gaur itzuliaren inguruan osnartzeko aukera ere izango dugu, 2. etapa izango baitugu gaur arratsaldean. Ba, entzuleok, nahi, Goiuri, dena pres badago. Mesedez, isiltasuna, grabatzen, hasiko gara edo zer? Zinta huts bat eta irrati kasete erreprodutzaile bat ez dira gehiago beharrezkoak. Hori bai, gaurko programa ere betirako grabatuta geldituko zaizue oroimenean. Egunon iniz bukatzen ez den suaren piromanoak. Apirilak 9 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri, 2. kafera. Naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga pozu egun, non? Kaixo berriro! Eta zuekin Goiuri Ezeiza, arandi egun, non? Egunon. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1149 garrana du. Apirilak 9 goizak 10 eta 17 minutu gu 3, akaso maiteutetan gehiago izateko asmotan. Hemen gure pipioloak eta pixka bate potro jorran edo ikusten ditudalako. Entzuleok, horixe, gu hementxe pres gaudela, urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan. Ongi etorri, naiz irratian zarete bigarren kafean. Geltokian elkarriak gure esan bezain pronto, nire buruan sartzen zara, zurekin edo zer probatzeko presnago. Da hori ez da normal. Xilik eta kezkaduta sartzen ari da gure laborategian Kike Amonarriz, sartu elasei gizona, sartu elasei da zarati mar balimak egintzak. Antxe gure olkietan eserita kafea nahi izan ezkero, Imanoli esgatu. Tonteatzea, jani me mola, zunere ronata ni zure Coca-Cola. Nik ronkola aukeratu dut esan didatelako no atzo parrandan ibilizela, eta pentsatu dut akaso abesti egokia izan zitekela. Zibilizara atzo. Ze ona den norbaitek gezur bat asmatzen duenean, eta ja, 10 minuturen bueltan, Euskal Herri osoak daki, noa atzo parrandan ibilizela. Ibili zinen edo ez? Nintzen ibili, baina katarrokat, eta nera hotxan notatzea, eta emateu, parrandan, eta nik iman hori izan, ojala, hori izana, arrazoia bizatea baino ez. Txelatu naiz, mukipi batekin, eta jazta, hori da. Bueno, jogu gezur hori Euskal Herriari kontatu kontatu dugu. dugu. Nik detela. Jo, barkatu zergatik nago, 200 urteko, 20 urteko jende zinguratuta. Barkatu, neko Xabi ez nahi zueta zari. Hemen ostiralmean bata zera, zombien moduan eta bestea etxean lo geratu zineten hortan. Barkatu, baina iritsi nintzen. Bai, niri... Asko kesatu dute ez, esketzinen etorri. Eneko, bakizu zein etzegoen hemen ostiralmean? Barkatu, lanean ari nintzen... Baina, etzinen hemen. Italiako alpeetan. Etzinen. Imanol eta biok lanean ginen. Nik ez Bueno, daukadana... Imanol ere gaixo egon zen, ez dakit ez, sospetxoso. Nik zalantza bat daukat eta da, esaldi bat bazegoen, Goiurirena santzidan, ez dakit zertzen hobeto. Iritsi zen Xabi, edo iritsi etzen Eneko. Eneko dudari gabe. Barkatu, baino Eneko iritsi zen. Berandu, baina iritsi nintzen. Beti esaten da, enitzala etorri, baino hemen egon. Egia da. Eta, proba dago, ze begiratze baldin badeu streamingen. Bai, kontua da, streaminga ekarriko bagenu gurera, igual depresioak joko ligukela. Ba, pixkat, merlatuta zinelako. Merlatuta ez. Bai. Bueno, parranda dituren bat aholkuk behar baituzue, voltatu nahi, za? Bai, gure azken afarian, Mai eta biok eskuz eskukoan geratu ginen Mai inguru. Eta empatek. Bueno, ez, Mai eta biok eta nahi alkorta. Ez zuela etxera joan nahi. Ondo zegoela, ondo. Ba, izu, bida. Parranda zaleen ekiporako. Tira, maite duten tarteari egin behar diogu lekua, kafea badu eskutan dagoeneko Kikek, beraz ni lasain nago, ja ondo zainduta baldin badago. Mai Gorostiaga pozo, zu hasiko zara? Bai, venga, hasiko naiz. Beidan, maite ditut
Oporretako kuadrillak, izugarri maite ditut. Guain aste santu makizue, eskola ez dagoenez, auzoko ume asko kanpora jondirela oporreta, eta baino beste batzuk gelditu iten dira. Eta aldi berean, kanpoan bizi diren auzotar batzuk, etorri dira egun hauetan bere gurasoekin egoteko edo, eta ume batzuk ekarri dute. Eta orduan osatzen diren kuadrian ez dira ohikoak. Eta ez dakit beharra medio, edo zergatik, baino kriston pina polita sortzen da. Eta bakarrik gertatzen da, udan, edo aste santuko oporretan, ni txikian nintzenen antzeko gertatzen, ni beti gelditzen nintzen, etxeri, kanpora juteko etzeukan aukerarik, eta horrelako kuadrilla sortzen ziren adin ezberdinetakok, egoera ezberdinetako umekin, eta tributxo hori izugarri maite dut. Beraz, maite ditut oporretako kuadrillak. Oporretako kuadrillak, ze kontzeptu polita. Bai, gustatzen zein, gustoko dut erabat. Galtzailenak indutara jarriko naiz, ez dut atzera egingo. Maite duten tartean gabiltzala gure txatera begirare jarri nahi nuke, mentxe diote ongietorri mai berriro gurekin. Bai, honek bai egin duela parranda luzatu eta biharamuna, ez dakite, asteamuna, hilabete amuna bihurtu, baina tira, onartzen diogu bueltan, Edita Brokosek egunon, hemen nago, osondo Edita, posten gara, hor baldin bazude, hemen nago esaldiaren adierazpen klasikoena edo momentu nolabait mugarrizkoena, Goiuri Ezeizarandiak protagonizatu zuen, Izarok belodromoan egindako kontzertu historiko hartan, badakizue, kolaborazioz jositako diskoa ondu zuela, horrek Limones izena zuen? Limones de Oro izena zuen, eta antxe, nahiko horrek aldean zegoen Goiuri eta Izarok abesti bat eskaini behartzion, eta auta beste, eta holako batean Goiuri karteltxo bat eskutan horrela, nola zen, lehenengo kontzertuaren herritik belodromora, ez? Trabakutik, belodromora, holako zerbait. Horrelako zerbait. Esan zion, hemen nago! Justo momentu hortan, belodromoko 6.000 pertsonak isildu egin ziren, eta entzuntzen Goiuriren. Hemen nago! Zelotxa. Laister amarotzeko antzerki aste izango da, oraindik egunon esan beharra dago, Gorka mesedes, lasa. Utziozue mairi arnaz hartzen gizajua. Egia da kasi naizia eskemarekin eta prestatzen mesedes gorka lasai. Galdera bat, nola lortzea daukat Tolo Folk jaialdiaren kamiseta. Nik jantzita daramadan hau, atzo oparitu zidaten Tolo Folkeko antolatzaile, Jon Balberde gure pianoan izan genuen, atzo ere egun polita izan zen hemen bigarren kafean. Batzuk diote, Pasko aste hau erdia aste tontoa dela. Jende ardi oporretan, jendea kanpora, atzera eta aurrera, eta pixkat informatibokiak aso, ez duela mami gehiagirik. Bueno, hain mami gutxi ere ez dauka, hor muzko estualdi hori iriki berri dute, eta ustezko bake bat dago, maiz eta 110 bomba erori diren Libanoko hiriburuan azken orduetan, eta horrelako kontuak. Baina, gauzak gertatzen ari dira. Baina, oso aste politia izaten ari da guretzat hemen bigarren kafean. Lehenengo aldiz, azken bizpairu urtetan, Pasko aste honetan ari gara bigarren kafea egiten, itzuliarekin pilatzen zitzaigulako, eta gauza politi izaten ari da. Izu Gorka, kamiseta lortzeko, esan genizun atzo, handia dendan, korreo kalean lor dezakezu kamiseta, igandean baina itxita egongo da, eta nahi balin baduzu, taia esan, eta guk erosiko dizugu, eta igandean emango dizugu. Baina nahi de tiru tabernan, Bafi gitar jolea ikusi ere, Gorkazuk dena nahi duzu, eta dena ezin da, zu eta daukazu musika gogoa, zu daukazu antxietatea, eta horrela ezin da. Dantza, bikain mai, beti bezala humoretsu, egunon, ostegunon, dio menekane altzela, ekin diokerrek, egunon, gaztiak, ze alaitxu maite zaitugu berritxu. Ze alaitxu, maite zaitugu berritxu. Bueno, errima politizateaz gain, ez dakidana da nori esaten dion hori Gorkak. Indiokir... Denoiri. Indioker lanera, venga, bai, zeba joia, Eneko eta Xabi, hermanos de leche, diote, mendik. Baina berez, anaiak Imanol eta Eneko ziren. Eta orain Nigoen ez dut ulertzen, nik enekan anaiik, hone etorri nizanen, toain de repente 15.000 nahi dazkat. Ozer da. Horre bakizu zean nahi dunez, erentzia banatu egin marko duzula. Eta gauza desango dizut, familia honenak ere, ahazten dira liskarrean, erentzia gara iristen hori denean. egia da. Dator bere orduana
Lasai, pasako da laizter datoz oporrak eta herriko festak, gorka. Jesus, nola izaten da, etorkizun gehiagirekin bizi garela batzutan, gorkak badu pixkat, Kike Amon Arriz, ole! Noa Parrandera, zuekin egin nahi dez parranda bat Tolosan, ez dakizeinekin egin duzun gorkak maietan erekin, zer gainontzekoak hemen. Ez dakita ingomendagarria den, gurekin parranda egitea. Igandean ikusiko dugu elkar, oso ondo gorka, igandean ikusiko dugu elkar. Maite dutekin jarraituko dugu, Xabi Arrieta, zuri da dokizu maite duta. Ados, nire maite duta atzo bizitako esperientzia bat. Lehen aldiz, irratian edo telebistan itzulia komentatzen aritu ginen, arratsaldean, eta izan da esperientzia hori txikitatik bizi nahi izan dudana, txikitatik nahi izan dut, kirol eventuak edo komentatzen egon, komentarista bezala aritu, eta atzo arratsaldean pasa nuen ratotxo hori, maite dudan zerbait izan zen, Amets bat bezala bilatu bihurtu zana, egia egin nuen atzo eta posten naiz aurrera egiteak. Ze polita. Gauza esango dizut, gure entzule fin batek idatzi zigun atzo, endizun esan, baina esatekoan nintzen, eta antenan esango dugu. Por cierto, ze aldaketa eta ze hobekuntza Xabik aste gutxi hauetan mikro aurrean, txalo pila hortxe. Eneko Iturbe, zure maite dut erentzun nahi dudala? Nere anaiak maite ditut. Nere maite duta. Ez du preparatu. Ara, pasa mikrofonoa noari. Ez du preparatu. Bueno, pentsatu ez, ja ez da. Nere maite duta da, orain laburmetrai bat egiten ari naizela, nere gradua maierako lanerako, eta oso pozik nago, oraingoz ez dakate zer grabatuta, egia da hilabete honetako entregatu behar dela, baino oso pozik nago, orain arte egindako aurrerakuntzakin, eta baita, ez dakit, historia niretzako, nahiko historia pertsonal bat, da bertan kontatzen dana, eta egia esan, nik hasiera baten, ni, zinemazalea ere naiz, eta nik enun espero, hainbesterainoko abilaizie izango nuenikan, hainikan esan dut, ez dagoela grabatuta, baina ideia eta ez dakit, nik enuen espero, hainbesteraino iritsi nahitekenik, ideia simple batetik edo bizipen simple batetik. Arroz haude beraz egiten ari zaren arekin. Hori da. Goiuri, badakizu beste gauza bat igual ez dakizuna? Badakit. Zer? Laburmetrai horretan nora gertuko den? Ez hori enekienik. Nik ez dakit. Ezin da esan. Esan daiteke? Oiana? Oiana Maritoren. Oiana Maritorena. Hori da. Gure aktore, dantzari eta irrati esatari gustokoen ere izango da. Ez, esan barrizun, gure laborategitik trasteren bat lapurtu behar dutela hemen gure gaztetxo hauek ere beraien proiektuak egiteko. Etorri dira praktikak egitera eta lapurtzera. Enoa? Enoa? Ez tokit. Baina zela lapurtu behar dute. Gure lanpara ez, ezta? Gure lanpara? Eneko hori galdetu. Ai, bale. Ja, estuvo, porque nik, Lanpara hori da Gernika bezalakoa, Osea, ezin duela dala Euskal Herriko lanpararik zaurgarriena eta mugimendu txikienak ere izorratu egingo du. Nik bakarrikan kamarak hartu gaitu. Bale, ados. Kamarak eta, agian beste zozerre atretzu bezala, baina ez. Hartu nahi duzuena. Ni galdera haukat, enekontzat. Nola zoaz? Gidoiarekin eta hori? Gaizki. Idatzita. Epa. Aktoreak lotuta eta denak irakurrita. Bastante tema tabu, da. Bai? Netza bai. Zuzen muzuaz? Zure kasuan dokumental bada? Bai, dokumental bat. Eta falta zait, hilabete bat baita entregatzeko. Eta hor gaude, pixkanaka. Azken... Egia da baina azte zentutan pixkat abandonau daukatela, Eta azken txampako presio hori... Jo, ni uste eta ziren hobeto ni joara, oain baino, oain ja utzita ukata dalo. Ez que ja grabatuet, orduan daukat. Oporretan gidoia jaztea zaila da. Zaila da. Zaila da jartzea, Batek behar du pixkat egunerokotasunaren presio, estres, orden... Ni saiatu naiz eta zero. Ni saiatu naiz etxen iten, imposibla. Oporretako kuadrillaren eragina. Bai. Kuadrilla gabe oporretako eragina. Beraz, Jesucristo... Nik oporren aurretik idatzitan nun. Epa, hemen, el empollon de la clase etorri zegu, de repente hemen, nik oporren aurretik idatzitan. Zelo txagabeak. Esango nuke. Gauzat, esango izuet, beraz favorat egiten ari gara. Gatzai lanean jarrita, ze honek emango dizue, behar duzuen ordena, behar duzuen arnasa, eta behar duzuen, estres edo exigentzia puntu hori, zuen gauzak behar bezala idazteko. Edo ez. Hala izan da dira. No, zein da zure maite duta. Ez dut hemendik jarraitu naiz, ikusten ari naiz, miseria besterik ez dudala jasotzen trukean, eta... Ez, a ber, emango jo berriz.
aste naizenen klase ia berriz hasi beharko dugu lanakin. Nire maite duta urtaro hontan netzat astean goza bat, dara, ni terraza gogat etxen, eta ja, astegea bero aite honen eta terraza mazkaltzen, eta gero gainera gatzen naiz eguzki hartzen, irakurtzen eguzkitan, eta netzat hori da, ja, ni jaudaran nago, hoi astean egin jaudara da netzat, orduan juten naiz etxea, terraza mazkaltzet, nire amakin, eta gero irakurtzen gatzen naiz eguzkitan, normalen gainagoain erreite naiz bastante, eta gero, netzat hori da udara iritsia da. Ona. Sentsazio derra. Nik badun ere maite dut ere, Goiuri. Mota? Eta eskuarten daukat. Ui, eta zer da? Duela egun batzuk, aste santutan denak oporretan ibili zinaten, baina aste santutako egun horiek bukatu horretik astelenean hemen Julen Goikoetxe eta biok itzuliari asera ematen ari ginen. Pol Seixasek emandako erakustaldi hura kontatzen eta bar. Eta gure laborategiko presioan igo eta postal bat genuen, txeko buzoian. Bizitza gaur da. Alaxe dio. Eta oso ederra iruditzen zait, postala bera, baina bereziki polita iruditzen zait erresistentziarik eta bat badelako, oraindik ere postalak bidaltzea eta postal kolekzionista naizen enean, are pozgarriago hau jaso izana. Beraz entzuleok zuek bidali postalak, beldurrik gabe, helarazi postalak guri, hainbat herrialdetan dagoeneko ezin bidalita dabiltzalako, zerbitzu hori edo aukera hori ere kendu digutelako eta horrexegatik are erresistentziago da. Zure maite duta, Goiuri? Begiran ere maite duta da, atzo aritu nintzela, horrela negar batean TikTok ikusten, ze agertu zitzaizkidan bideo bilduma batzuk, hor agertzen ziren emakume batzuk, bideoak ziren, emakume batek esaten dio bere lagunari haurdun dagoela, eta lagunak esaten dio, ni ere bai. Eta orduan, besarkatu egiten dira, edo negarrez hasten dira, ze ilusio egiten die, batzuetan aizpak dira, bestetan lagunak, elkarrekin, etapa hori bizitzeak, ez? Ni ez naiz sekula haurdun egon, ez nago haurdun, ez daukat laizter haurdun egoteko aurrikuspenik, eta hala ere, bideo horiek ikustean, esaten dizuetan bezala, negar batean atzo, horrela, oean sartuta, ze polita, beste bat, ze polita, hauek ere bat, bida hauek, ze politak. Eta oso polita iruditu zitzaidan, bideoak politak iruditu zitzaizkidan, eta esan, jendearen ilusio ikustea ze polita den. Dopamina tope. Bai, tope. Goizeko 10:34 minutu dira, Xabi, Eneko, Noa, segi zuen lanak egitera, gure hurrengo gonbidatua segituan orkestu behar diogulako entzuleo. Entzuleok 10:34 gu bagoaz aurrera, eta esandakoa segituan Kiki Amonarrez orkestuko dizuegu hemen, naiz eta orkezpenik behar ere ez duen, akaso? Keep calm and bigarren kafea. Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dute irakusten Ziritsi nahi du ez giriraki Historia polita kontatu berri digute, atzo pauera bidean, irulegi inguruan edo, ari zirela naiz irratiaren uinak entzuten, baina ez naiz irratiaren uin zehatzen bitartez, baizik eta Euskal Herria irratien bitartez, bai, itzulia, hainbat eta hainbat uinen bitartez heltzen da zuen gana entzuleok, eta gauza ederra da, beraz, behondi izuela. Hortxe uinen bestaldean zareten guztioi, bai naiz irratiaren uinetan, eta baita, esan da bezala arratsaldeetan itzuliaren uin hoien bitartez, Euskal Herria irratien bitartez, entzuten gaitu zuen hori.
Bedogmen gustu saminak itutzen gintuen barnetik Malkoak irizire Sango dut ondo Euskal Irratien bitartez entzuten gaitu zuen, oi? Ematen digulako aukera zuen ganare behar bezala iristeko. Oiukatzen ginuen denen askatasuna lurperatzean Hemeroteka kuskuxeatzea beharrezkoa izaten da noizean behin, onaino nola iritsi garen ulertzeko behintzat. Miaketa horretan, apirila hasi berri dugunez, hilabete hontako efemeride batzuk aipatu nahi nituzke. 1937ko apirilaren 7 Donostian euskara eta katalan gehiegi entzuten dela salatu du Falangeren Unidad egunkariak. En la avenida se habla mucho vasco y mucho catalán. ¿Hasta cuándo vamos a tolerar que no se hable en español? Artikuloa argitaratu eta astebetera, gobernadore militarrak espainieraz egiteko aginduko du. Mila 1950ko apirilaren 20. Euskaraz idazteagatik prentsan artikulu bat zentsuratu diote Jose Artetxeri. Gaztelania idatzitako artikuluan euskarazko bertso bat sartu izana nahikoa izan da agintari frankistek artikulua zentsuratzeko. 1963ko apirilaren 24. Escribir en vasco sin previo permiso es ya un desataco a la unidad de España, adierazi du fiskalak Tribunal de Orden Publiko epaitegian. Mila 1987ko apirilaren 11. Ertzaintzak 2 lagun atxilotu ditu Lekeition, haiekin euskaraz hitz egin nahi izateagatik. 2 egun egingo dituzte kuartelean, agenteekin gaztelaniaz mintzatzera uko egin ziotelako. Eta 2001ko apirilaren 23. Gaztelania ez dela sekula inposatu esan du Espainiako Juan Carlos lehenengo erregeak. A nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Fueron los pueblos más diversos quienes hicieron suyos por voluntad y libérrima el idioma de Cervantes. Gaztelaniaz esan zuen noski, hamarkadetako zigor eta inposizioak ahaztuta. Zergatik kontatzen dizuedan hau? Horrelakoak gertatzen ari ziren bitartean, bazegoelako egunero euskararen alde egitea erabakitzen zuen jendea. Eta horietako bat da gure hurrengo gonbidatua, Kike Amonarriz Gorria, Euskal Filologian lizentziatua, Tolosako Gau Eskolan irakasle, Tolosaldea Bierra Euskalduntzeko elkartaren partaide, Tolosako Udaleko Euskara Saieko zerbitzu buru, Siadeko Ikerketa taldeko partaide, Galtzandi Euskara taldearen sortzaile eta lehendakari izandakoa, eta abiada hartuta, txiste kontalari, aurkezle gidolari, zuzendari, saltxero, izlari, denetarik. Eta orain gainera, urrezko kalabaza saridun. Baten parian, dartara sentiarazten aldidan, alucinazioi eskorrian. Egunon, Kike Amonarriz. Egunon, Jesus, zenba gauza, Zenba gauza egin ditezun, Falta direnak. Eta falta direnak, dena ezin esan. Saltxeroa. Ni uste saltxeroa, azizko beti saltxabandera esaten zian. Saltxabandera. Kike, azteko guk bigarren kafeko galdera ofizialak dauzkagu, 2 galdera dira eta gonbidatuak aukeratu behar du zein erantzun. Beraz, nik 2 botako ditut eta esan bezala zuk aukeratu. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, Kike, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut jaio zinenetik orain arteko guztia kontatu. Konta ezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke laburragoa, luzeagoa, nahi duzuna. Baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean horrela, islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera, bigarren askoz laburragoa, ea nola gustatuko litzaizuken, edo nola irudikatzen duzun, zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, 2etako bat aukeratu eta erantzun. Lehenengoa ez da gertagarria, eta behaz bigarrena oso gertagarria denez, nik imaginatu nahiko nuke, alaia. Eta imaginatu nahiko nuke, igual txaranga batekin. Eta iruditzen zait, izan litekele despeditzeko modu hon bat, ez? Zepolita. Eta beti goatzen naiz horrelakotan, antxonolariak esatezuna zen izan liteken epitafiorik onena horrelako egoera batean, ez? Eta
ez dakit hilerria gaur ja pentsatzen dut gure izango dela erre eta nonbaiten bota edo. Baina, agian hor bai jarriko nuke ibizia izi. Baina, hola, izkiekin? Izkiekin, bai, jendeak irakur dezan ibizia izi. Kike, ongi etorri, eskerrik asko etortzagatik, ze AGA, Eurrezko Kalabaza saria jasota gero, horrelako parranda kontalariekin, euskal kontalariekin, ez dakit, espero zenun, zer aurkitu zenun, zena zure egunaren erresumena. Bueno, oso egun ederra, oso egun goxua, xamurra, emankorra, ze gauza asko entzun eta esan ziren, unkigarria malkoak atera zitzaizkiten kontalariko bat arrarekin, eta gero baita ere, barre eta gozu ere genuen, eta dantza pixkat ere bai, beraz, urrezko egun bat, ez? Urrezko kalabaza jasotakoan, urrezko egun bat. Eta oso eskartuta gainera, sorpresa handia izan zen, bai? Gainera deitu zenianean, eta oipala. Eta, arrazoi askorengatik izan zen sorpresa, eta, alde horretatik oso egun goxua eta polita. Ez dakizu, baina ni guainek etxeko lanpioa ditut itzaldiarekin, bai zure karpena, baita ere Jopeio Añorga, Idoia Torregarai, eta, Dorletaren mediazioa bai aportazio desentekin, ez da bakarrik moderatzaile, baizik eta gai potentek tekla politiak ukitzen behintzat. Ez dakit, zure kasunik eguna pasata eta aztea pasata, kontzitu batzuk hortxe ditut lanean, ez dakit. Bai, niretzat oso interesgarria eta deigarria izan zen ikustea. Ipui kontalaria, txiste kontalariak, bakarrizketa gileak edo itzaldietan gabiltzanok, illa puntu berak azpimarratu genituela, ez? Publikoarekiko gertutasuna, lekuetara lehenago iristea, ondo begiratzea zein daukasun aurrean, egokitu beharra. Hor, eontzian puntu batzuk oso interesanteak, eta denentzako baliagarriak zirenak, ez? Hizkuntzaren aldetik ere ditugun zalantzak, ditugun jendearen gana iristeko egin behar ditugun egokitzapenak, horrek nola ukitzen gaitun, eta gero nik uste eta bereziki deigarria izan zela, eta ikusgarria, deigarria eta ikusgarria eta entzungarria, Pello Añorgaren interbentzioa, ipuia kontatzerakoan eta aurrengana iristerakoan aintzat hartu beharko nituzken kontuen inguruan, ez? Eta, nila amonarrizetik, atxonarrizera pasan naizen, ez? Apunte batzuk hartu nituen etxerako. Alde batek dituta apunteko itzaldikok, eta beste batzuk metajaialdia, ez? Baskarian, errubin dabokate hirugarren zati hori, ez? Jun ginen maskaltzea eta justo frenten ginen, eta hor, salasaldi hortan sortu ziren, eta bat dala, porque saiatu nahi zikertzen, eta ez dute zera aurkitu. Oto, toto, tapototo. Zuk aipatu zenun paiaso talde bat, garai bateko azu hasi zinenean, eta akaso hortik zure txistezea hortik datorrela, niretzat altxor bat irute zait, oto, toto, tapototo, ez dakit argazkio. Zerbait baldin badago mesedez pasa, hoi da altxor historiko bat. Zeintzu ziren, oto, toto, tapototo. Begira, ez dut argazkirik, ez dut erreferentziarik, gertatu zitzaidan, hori, 14 urte nituenean, amairu urterekin, Abaigarko Euskal Udalekotara joan, eta han, ziela bi mutiko, ikastolan paiaso talde bat antolatu zutenak, pentsa, amairu urtekoak, garai hartan ez zegoen apenas ezer, eta orduan zegoen apur hori ere altxorra zen, ez? Eta orduan bat falta zitzaien, paiaso nagusia, Oto, eta lehuan esan nuen, ez dut sekula ulertuko zergatik behiratu ziaten eri, eta esan ziaten, egin nahi alduzu Otorena, bale, eta engedun, saiotxo bat, ensaiatu gendun, eta gero, gainera, antzinera, gero Abaigartik antzinera, joan ginen ara hango gaztei, aurreio gaztei ere gure saiotxoa eskintzea, eta udalekuetatik itzuli,
Eta Aranoko festetarako deitu ziaten, berriro ere, pues, oto falta zitzaielako. Eta orduan, nire lehenengo diruak irabazien ditun paiasoren egiten. Eta orduan, baina hori da. Guatzen ez batzela ez naula, eta beste etxe hori, baina ez naiz berriro egon beraiekin. Dia, bueno, pues, txikitan egiten duzun gauza bat, hor gelditzen dana, gero bueltak ematen, eta ez du, jontxo, nire lehenengo diruak, paiasoren egiten irabazien dituen. Eta hortan eman, ez bizitza guztia. Pentsatu duzu inoiz, nolakoa izan zan zure bizitza animatu ez bazina, izan ez bazina? Niretzako abaigarrera joan izan espanitz, bizitza oso diferentea izango zen. Zeni etxean egiten nuen euskaraz, baina oso atzenduta neukan, eta orduan abaigarri izan zen niretzat deskubrimentuan. Osea, euskaraz bizitza 15 izan zen ezartako mental sekulakoa. Arek aldatu zian ikuspegia, eta orduan erabaki nuen euskara hobetu behar nuela, euskara zitzein nahi nuela, eta handik hasi nintzen, eta gainera gero egokitu zitzean, paiasoaren ere itea. Orduan, handik pasa espaniz, ez dakit, gaur egun, teiz izango nintzen, prejubilatu bat edo aurrezki batean, eta, eta ez daukat esatea, aurrezki gutxateko langileen kontra, eta ez da gutxeok ere, baina pensatzen, ermango bizitzak eramango ninduela oso beste bide batetik. Ni deialdi bat entzule, Mercedes, norbaitek baldin bauka dokumenture bat argazkik otototota pototoren, Mercedes, hori altxor hutsa da historikoa Euskal Herriko paiasen artean, beraz, ea norbaitek aurkitzen duen dokumenturen bat, behar dugulako. Baskari horretan ere goatzen ez beste momentu batean, zure ondoan zegoen Irantzu Mantxo, Amarotzeko izugarrizko laguna, eta bili ginen hizketan nola batzutan itzulpen horiek, ez, hospital batean apaizen gela, sala de kuras, edo beste batean señal de trafiko baten jartzen eta debekatuta aparkatzea hau bezalakoak bi egin, eta jartzen zuen hori txapan, eta justu egun hauetan, Bizkaibus, kartel, madarikatu hori, berriro etorri zai burura zure ikerket hori, ez? Hainbeste itzulpen arraruak definizioa jartzagatik, ez? Guk zazpikiak deitu gerien, Miluze hasi genuenean, lehen denboraldian, Miluze asterokoa zen, ez zen egunerokoa. Eta orduan egiten genituen horrelako itzulpenekin, zazpi itzulpen xelebre eta barregarrien bilduma. Eta gero zazpikia, beti zazpikia da, edo behar baino lehenago jaio dena, edo mugitua dena, eta hau badia, itzulpen zazpikiak ez, eta hortik izena. Eta han hasi ginen, eskaintzen aurretik Antxon Olariaga eta Sisko Menetarekin ematen genituen hitzaldietan ere bagenituen horrelako itzulpen xelebreen zerrenda batzuk, eta bilketa horrekin hasi ginen. Eta ia da gerora, jendeak bialtze dizkit. Eta batzuk Miluzea bialtze ditu, beste batzuk saretan botatzen ditu, eta hori izan zen lagun bat. Joan den, hostiel gauean, uste izan zela, bialdu zian, beira, zer atera da. Eta hori sartu nintzen saretan, eta ikusi nun, ofizialki, ze gauzoik ez bada konprobatu, hemen fake asko da. Bai. Eta sartu nintzen, eta ofizialki antzeon kartzela, eta bota nun. Gainera, zen hori, ez? Ese manoarra. No des la nota, ese manoarra. Españolezko, no des la nota, baja el volumen, ese manoarra, jaitsi volumena. Eta gero zegoen, errespetua... Hori da. Errespetua merezi dugu. Esan, jotxo. Errespeturik gabe ez goaz inora. Hoi da, eta honek aukera ematen du gainera, pisa desateko. Eze manuarra, egia da, errespeturik gabe, goazela inora, boro biltzeko aukera ematen zuen. Eta hori, bialdu ziaten gaina, ze aurreko hastian, kasua batzutan esti asko etortzen, baina aurreko hastian lau etorri zizkiten. Bat izan zen, metxero bat. Nun jartzen zuen, benetako gizartea. Errealeko kamiseta bat zegoen. Real Sociedad. Benetako gizartea. Daude, metxero batzuk, nik eskit propillo indakoak dien. Kopako finalerako, agian merchandising berria. Bai. Benetako gizartea.
Pentsa, eta gero gizartea saldatuta realak egin zuelako kamiseta bat, Bad Bunnyren kantu honekin, por la mañana café, por la tarde ron, eta beharetzuen tilde bat zeramalako, eta nola egin dute, nola publikatu dute, hau. Eta nik nire artean momentuan ere pentsatu nuen, Ruperak abestu zuen, zein zaila den batzutan euskaldun izatea. Hemen tilde batekin denak asaldatuta eta guk ikusten ditugun. Ez dakit, pentsa, Sevillara juten bagera, eta Betis jarri argatzeu, siempre ez. Bueno, hori hemen Tolosan gertatu zen, kilometroak izan zienean, eta ahora leloa sortu zenean, irratikate batek, erderaz, esan zuen, y el lema de este año del kilometroak, es orain. Ostras. Hori, kortea. Nik gogoan dut Kik eta biok biera haietan ginela, hori erabakitzeko. Eta izan genuen, ez? Polemika sortuko zuenaren zalantza, eta gure artean ere ez da daidak. Polemika hori baliatuko dugu, ze badu hitzjok hori gaztelera dirudi, baina euskaraz ari gara, eta beste, norbaitek ez zuen oso ondo ulertu, ez da? Hori benetako izartea, joan den astean, beste izan zen crema de mango, kirten crema, maravillosua. Zoragarria. Jatetxe batean? Hori nada, lazkao txikik egin zuela bere garaian, ez lasai ez dinetan minik emango. Eta, iruditzeze gaina, luketela euskerazko izena aldatu behar. Mantendu egin behar da. Aldatu baina euskerazkoa. Eta bestea izan da, erroldako piperrak. Beste menu batean. Benetan. Pimientos del Padrón, erroldeko piper. Eta hoiek danak banitu eina joan den astean, eta de repente, ezagun batek esan tibi, eta bota nuen, eta ikusi nuen bere alaz izala asko mugitzen. Eta eran egun, justu gainera, iparraldera nijoala, muga pasa, eta ETB-tik, informatiboetatik, dei bat, ja esan ez aldatzera zijoaztela kartelak, eta nahiziatela elkarrizketa batean, eta haiba. Eta izan du jartzen, desente, eta iruditzen ez, aldo horretatik, nik uste beti, eta ETB-en ere esaten nuen, ez? Guk bi multzo beriztu izan ditugu horrelako itzulpenetan, ez? Bi multzo nagusi. Bata da, erakundeak, enpresa hundiak, kasu egiten, izen abizenekin, eta esan nahi aldatu hau, hankasartu ez hankasartzea 1000 arrazoeren gatik hartzea liteke, baino aldatu berehala. Eta ero bestia dia horrelako jatetxe txikik dendak eta kaso horietan, ni saiatzen naiz, izena ez ematen. Ez esaten nork edo nun egiten. Bai, zukua atera, zeitzulpen horiek erabiltzeko mokoak dira, baina ez seinalatuz, zeiruitzezeit kaso askotan, borondate honenarekin, baina baliabide gutxirekin, jendeak alduena egiten duela, eta lumara kaso hartan, da goixo hartu haizu, bira ondo izan, baina, bida urrengoan pixa behiratu horrela, edo, guain, horrelako erakunde edo enpresa hondiak dienean, hau aldatu, eta egia da, kaso honetan behintzat, eta pentsa zer dan horrelako kampaina eta aldatzea. Irutzak dira. Bizkaiko foru aldundiak esan du, aldatuko dituztela, eta beste lelo berria jarriko dutela, eta autobus guztietan aldatu behar da, pentsatzen dut egongo dela geltokietan baita ere jarrita egongo dela egian, hau dirutza bada, eta guk barrez aipatu ditugu adibideak, baina gai serioa da. Eta diru publikoaren kudeak eta okerra da. Eta gure hizkuntzaren erabilera okerra. Eta zenba pertsona pasaira protokoloan erabakeri hartzeko, porque nik usteo kreatibok sortzaileek sortzen dute dia hori, baina bero filtrok pasa behar dira, norbaitek ikusi behar ditu pegatina horiek, zerbitzu publikoan. Askotan gertatzen da, itzulpena dela azken momentuan egiten da zerbait, zu kanpaina guztia dakazu, eta guain euskarara. Euskaraz jarriko dugu. Euskaraz jartze horretan, aukera diferentea daude, bata da, zuk papera bakarrik jasotzea. Zu jasotzen duzu, letrak, ez dituzu irudiak jasotzen. Eta askotan irudiak ematen dio zentzua hitzari. Zuk hitza irudirik gabe, eta bestelako referentziarik gabe jasotzen bali mazu, ez dakizu oso ondo zertaz ari den edo zer adierazen nahi duen. Eta gero da, batzuetan hankasartzen dira, horrelakoetan, egia da, horrelako jokuak egin izaten dira, eta ez dezu horren ordezko garbirik aurkitzen, gertzalitzesko horrelako hauen. Kasu honetan baitzan harrigarria horrelako bat iristea bukararaino, ze
ikusten da azken momentuan egindako gauza badela, eta gero filtro batzuk ez direla pasa behar bezala. Eta horrek agerian uzten du beste zerbait, eta da, sorkuntza prozesuan, lan kreatibo horretan, euskal ikuspegirik ez dagoela. Hau da, pixan medikuekin egiten den galdera inozo eta trampati hori. Ez zer nahiago duzu mediku hon bat edo euskeraz dakien mediku bat? Nahi dut euskeraz dakien mediku bat, ona, noski. Eta nahi dut diseinatzaile bat, behintzat elebiduna izango dena, gai izateko mezu hauek, nolabait, horre izaten dira ez, kopia eta artea, publizitatearen munduan, kopi bat, benetan, menderatuko duena, bere mezua helaraziko duen hizkuntza hori, eta hori, uste dut, erabat burutik galduta daukagula, eta are gehiago, instituzio publikoetan, lehiaketa publiko horiek sortzen direnean, eta hor, arazo administratiboak ere baditugu, euskararen kontrako jazarpen legal horren, nolabaiteko izebergaren puntatxuari izango litzateke ez, udaletxeetan, instituzioetan, lehiaketa publiko batean, euskara eskakizuna txertatzeko sortzen ari diren arazoak berak ere, honek denak irudikatzen du, arazo globalago baten arazo txiki bat. Bai, eta azken batian da, pentsatzea, euskara dela azken momentuan nola edoala erantzi behar den gauza bat, ez? Ikusi gabe, prozesu kreatibo horren parte ezinbesteko behar duela. Ze gainera, hitzek eta irudiek eta zuk adierazi nahi duzun hori, askotan ezin dira modu berean eta kopia gisa eta itzulpen utz gisa planteatu. Hori. Uste dut horret dagoela, eta honek, espero dut izan duen oihartzunarekin, reflexiorako bidea emango duela, ez? Gero badia, eta aurrekoan guatu nintzen, goiti bera aldatu zuten beste kanpaina batekin, kartel guztiak kendu zituzten eta berria jarri, Euskal Herri osoan, eta izan zen onzeren kanpaina bat. Guaintxe leloa zehatz mehatzez dut gogoan, baina gutxi gorara zen, ilusoak behar ditugu. Ilusoak behar ditugu. Ibat aztu zitzaien. Ilusioak esan izan. Ilusioak behar ditugu. Erderaz jartzezun, gutxi gorara, queremos ilusiones, necesitamos ilusiones, eta euskeraz jartzezun, ilusoak behar ditugu. Zeinek esate zuen egia, euskerazkoak ala erderazkoak. Argirik ikusi alduzu. Pasagara utopikoak behar ditugu diskurso mitiko hartatik, ilusoak behar ditugura, Euskaldunok ja ez du utopiko izan behar, ja ilusoak behar dugu izan. Zunean erantzun. Goizeko amaiketarako minutu terri falta zaigu, azken ordukoaren bi ere salto segituan egin barko dugu, baina oraindik azken galdera pare bat raportuko dizkigu Kigeri. Bai, noski, ni txeko lan hoietan, bai, zure itzaldiarekin, elitu nintzen gauza bat, askotan azken urtetan hitz egin dut beste konpainiekin, antzerki konpainiekin, euskalkiei buruz, ez? Garai batean batez eriten zala antzerkia batuaz, denok ulertzeko, eta badirudi azken urtetan, potentzia gehiago ematen ari zaiela, hori, euskalki konkretu batzuei, eta zuk ukitu zenun tekla potente hori nik uste dute eztabaida superpolita da sortzaileen artean ebai, zein da azkenean helburu nagusiena edo kontuan hartzeko beintza zerbait denez? Nik hor, labur bidea. Nik ez dut maite gehiagi gaur egun euskalkiei buruz hitz egitea. Gehiago maite dut hizkerei buruz hitz egitea. Iruditzen zaidalako, Tolosako euskeraz hitzen genezakela, baina baita Oiongoaz edo Tafailakoaz edo Baionakoaz, ez? Eta denak direla maila bereko euskerak. Ez gaude Bonaparteren maparen garaian, gaude 21. mendea aurreratu batean, nun Euskal Herritar gehienek hitz egiten dugu nasketa bat, etxetik jaso duguna, eskolatik jaso duguna, irakurtzen duguna egunero, beraz, alde horretatik euskalki ez baino, esango nuke, tokian tokiko hizkeraz hitzengo nuke. Eta niretzako hor badaude bi mugarri, bata da, edo bi muga. Elkar ulertzen dugu, ulergarria da, eta ulergarria da Euskal Herri osoan, hau da, Santa Grazitik hasi eta Muskizeraino, Baionatik hasi eta Tuteraraino, eta ulergarria balin bada hor, ongi, ez dago arazorik. Ze askotan, itzeiten danean, eta gertatu zait, esatea, telebistan, serietan, eta euskalki gehiago, erabili beharko zen dituzket, eta nire erantzuna izatena, siberera ere bai,
Sibereraz egindako serie bat ikusiko zenuke, eta orduan, jendeari aurpegi aldatze zaio. Eta orduan esate, edo zertaz ari gara, bakarrik euskalki espainolez, eta orduan jendea jazten da gorputza mugitzen. Orduan, iruditzen zait hor badaukagula, gero beste kontu bada, ze erregistro erabili behar duen, erregistro landua den, erregistro kolokiala den, hor dago beste kontu bat. Eta uste dut, iparrego erreferentzia hori oso garrantzitsua dela, horrelako kasuetan, eta gero hortik aurrera, batu asko dago. Eta berba egitea batua da. Eta mintzatzea batua da. Eta agitz batua da. Eta laga batua da. Eta orduan ez dezagun eduki batuaren ikuspegi murritz bat ere. Eta gero batuaren barruan, badago batu kolokialago bat, batu landuago bat, eta gero badaude tokian tokiko hizkerak denok ulertzeko moduan egiteko aukera daukagu denok ere. Gure ohiko hizkera ez dugu berdin erabiltzen goizeko ordu bietan etxeko batekin edo hitzaldi batean, ez? Ero, Kiki horre, batez ere zinemaren inguruan, guk zinemaldi bakoitzean euskal zinemaren inguruan izaten dugu eztabaida hau, sinesgarritasunari dagokionez, euskalkia, sinesgarriago eta batua, eta nik askotan aipatu izan dut, batua, edo batuaren inguruko, ez da egin nolabait espazioiek edo, badira euskal herritar askoren, euskal hiztun askoren, euskalkia bera, hori da, bakarra eta daukatena, eta hori artifiziala dela esaten dugunean, ari garela gutxiesten euskal hiztun askoren eguneroko hizkuntza. Eta gero, Sestaon, Tafallan, Baionan, Zangotzan, eta Oionen, ez dute berdin hitz egiten, Ez dute berdin hitz egiten, horko jendarekin, eta ez dute berdin hitz egiten. Beraz, ez dezagun orain ere, izen totem baten azpian oso errealitatea anitzak biltzen dituen errealitate bat ezkutatu, ez? Orduan, eta gero, sinesgarritasunarena eta, ze pelikula mota den, zer adierazi nahi dugun, uste dut horre faktore asko sartzen direla. Eta lehen esan dudana, uste dut kolokialtasuna, eta kolokialtasuna, eta ikuspegi nazional bat, ez daudela kontrajarrita. Hausnarketa honekin agurtuko dugu Kike Amonarriz, plazer bat izan da, Kike, eta berandu baino lehen beste kafea aterako dizugu. Bai, goxa, zegoen, hartutako, Kafe hona daukagu, bigarren kafean kafe hona daukagu. Ez daude urrote gainera. Hori da. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko Kike Amonarriz, goizeko 11:04 minutura goaz, eta zertxo baita atzeratuta bada ere, goaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Iraia Kamara, egunon? Egunon, goizeko 11 diren honetan nazioartera egingo dugu salto. Irango ordezkaritza bat gaur gauean iritsiko da Islamabadera, Pakistanera, Estatu Batuen gobernuarekin negoziazioak hasteko 10 puntuko planaren inguruan, gerra amaitzeko helburuz, hala ere Israelgo erasoek suetenaren hautsirarekin jarraitzen dute. Atzo Libanoren kontra egindako eraso masiboan 250 lagun baina gehiago hil ziren. Irango Pakistango enbaxadore erreza Miri Mokamamek baieztatu duenez, Iranen negoziazioak jarraituko ditu Israelek sueten abin eta berez hautsiarren, Irango gobernuak oraindik ere diplomaziaren bidea sostengatzen du. Irango atzerri ministerioaren ordezkari Saed Khatibzadehek Israelgo erasoak urratze larriak direla azpimarratu du eta adierazi du ezin dela sueten bat eskatu eta aldi berean Israelek masakreak egiten jarraitu. Estatu Batuetako gobernuak ere baieztatu du Islamabadera negoziatzaile talde bat bidaliko duela aste hau amaitu baino lehen bilera batzuk egiteko. Taldeak J.D. Vance presidente ordea eta Jared Kushner izango ditu buru. Bestalde, Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek ohartarazi du Iranekin lortutako akordioa betetzen ez bada, indar militar gehiago bidaliko dituela eta gerra handiago bat hasiko duela. Hala ere, Trumpek nabarmendu du Hormuzeko itsasartea seguru eta irekia mantenduko duela. Pakistango lehen ministro Shehbaz Sharifek berriz suetenaren akordioa iragarri du eta ostiralean Irango eta Estatu Batuaken ordezkariak Islamabaden bilduko dira adierazi du akordio orokor batera heltzeko. Hala ere, Israelek Libano akordiotik kanpo zegoela adierazi du eta azken orduko erasoek 250 hildako eta 1000 zauritu utzi dituzte. Irango gobernua kritikatu egin du Israelgo jarrera eta eskatu du Libano suetenaren barruan sartu dezaten. Horixe oraingoz kontatzeko daukaguna, goizeko bigarren kafea hartzen utziko zaituztet.
Eskerrik asko Ireia Kanbra, bagoaz aurrera, hemen ari ginen, Kike Monarriz agurtzen, eta galdu dugu aria, baina bagoaz esan da bezala aurrera, gonbidatu berriak orkestera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021eko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara. Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zederra den itzultzea, utzidazu kontatzen, malko urdinen artean, utzidazu kontatzen, zederra den jakitea, maiteko zaitu dala. Ez da klima kapitala da. Horixe da bigarren edizioa bete duen Desorrotuak programaren leloa. Joan den martxoaren 23an abiatu zen ekimena, zehar errefuxiatuekin erakundeak sustatuta eta helburu argi batekin. Bortxazko desplazamenduak ulertzea ikuspegi antirrezista eta feministatik. Astelehenero martxoaren 23tik maiatzaren 11 arte, mundu osoko 351 lagun bilduko dira sarean, 24 herrialdetatik. Senegaldik Latinoamerikara, Euskal Herritik Libanora, guztiak galdera baten inguruan hausnartzeko elkartuko dira. Zergatik leku aldatzen da jendea indarrez? Erantzuna programa honek dionez ez da kliman bakarrik. Kapitalak ere badu zerikusia, eta horren inguruan gehiago jakiteko Marta Garzia, zehar errefuxiatuekin erakundeko ekintza sozialeko eta eskubideen defentsako zuzendaria etorri da gurera. Ongi etorri eta egunon. Ongi etorri bigarren kafera eta egunon. Egunon, eskerrik asko. Bueno, zer moduz? Doaz, programa honen lehenengo moduluak.
Oso ondo, arrakastarekin hasi dugu formakuntza, momentu honetan 300 eta piko lagun batu ditugu gure kampusean, eta orokorrean astelenero sartzen zara zuzenean 100 eta lagun, así que oso ondo, arrakasta handiarekin eta oso pozik gaude eta ardura askorekin ere. Lehenik eta behin galdetu nahi nizun, nik azaldu dut pixka bat zer dan deserrotuak programa, baina zuk azaltzen ezake zer den zehazki programa hau eta zertan datzan? Bai, deserrotuak ez da klima kapitala baizik, zehar errefuxiatuekin erakundetik lantzen dugun lan hildoa da. Deserrotuak ekoizpen banaketa eta kontsumo neoliberalaren eredua, kolapso ekosoziala eta biztanleriaren leku aldatze behartuak elkarrekin nola lotzen diren hausnarketa helburu du. Bi ikerketa egin dugu horri buruz, bat 2022an eta bestea 2024an, eta bigarrenean, honetan, honek zer gertatzen den Senegalen eta Euskadiren erlazio jartzen du erdigunean. Gainera, 2023an egin genuen lehenengo formakuntza eta hortik aurrera egin dugu gure bigarren ikerketarekin lotutako gai eta ikuspuntu berriak partekatzeko. 24 herrialdetako 350 lagun batu dituzue, zuk aipatu duzu, 300 baino gehiago, nola baloratzen duzu erantzun hau? Zuen ustez, zer azaltzen du nazioartean interes bera egoteak? Gure ustez, antolatu dugun programa aberatsa eta osoa da. Eta hainbat adituekin ere egongo gara modulu desberdinetan, ia guztiak emakumeak, eta horrek ere harrotasunez bizitzen dugu erakundean. Gure ustez hori, aniztasuna islari desberdinak daude, eta oso adituak, eta horrezagatik dago interesa. Zergatik jarri duzue ez da klima kapitala baizik azpititulua, lehen aipatu duzu, dena ez dela klima bakarrik, kapitalak baduela zerikusia, baina zergatik zehazki hau eta zer transmititu nahi duzue lelo honekin? Duela urte batzuk aduztu genuen lelo hori, eta, lekualdatze behartuen atzean dagoen ingurumen arazo nagusia sistema kapitalista da guretzat. Enpresa transnazional askok hegoaldeko lurraldeak okupatzen dituzte, bertako baliabide naturalak desagerraraziz eta tokiko populazioen bizimoduak suntsituz. Gainera, indarkeria erabiltzen da bertan, bizi diren pertsonak lurraldea ustera behartzeko, pertsona hauek deserrotuak dira guretzat. Jakiteko, kapitalismoak eta klimaldaketak milaka pertsona beren etxeetatik alde egitera behartzen dituzte urtero, deserrotuak be, eta azken finean, sistema kapitalista extraktibistak bizimoduak suntsitzen ditu, ingurumena hondatzen du eta pertsonak leku aldatzen ditu. Europar politikak gainera oztopoa jartzen dizkie laguntza behar duten pertsonei. Guretzat premiazkoa da jardutea, horri buruz hausnarketak egitea eta ekofeminismoa bezalako alternatibak babestea, eta horretan gaude. Aipatu dugu lehen prestakuntza, 7 modulotan egiteratu dela, astelenero izango da, 7 astetan zehar, martxoaren 23-tik, pasaren martxoaren 23-tik maiatzaren 11 arte, eta bitxigeria bezala, modulo hauek sarean egongo dira, edo sarean izango dira zuzenen, zergatik eradakizue formatu hau? Agendak zailak dira guztiontzak, eta hezkuntza izan behar da guztiontzat, eta eskuragarri izatea gauzak asko errazten ditut. Kampusean, gure ikastaroan matrikulatzekotan, modulu guztietako ponentziak egongo dira eskuragarri. Zuzeneko saioetan parte hartzea da egokiena, baina grabazioa gerora eskaintzea gakoa da jende gehiagoren gana iristeko, eta hausnarketa zabaldu dadin azken finean. Ikastaroak ikuspegi antirrazista eta feministatik abiatzen da, nolabait bortxazko desplazamenduak aztertzeko eta ulertzeko. Zergatik dira ezinbestekoak bi ikuspegi hauek, antirrazista eta feminista, desplazamendu hauek ulertzeko?
Erakundeko oinarri eta pilare garrantzitsuenetakoak dira. Beraz, egiten dugun lan eta arreta guztia ikuspegi antirrazista eta feminista asmo batetik egiten dugu, asmo horrekin, ezta? Ez dugu beste modurik ulertzen, narratibak eta lanak aldatu nahi baditugu, eta ikastaro hauek ere da bidea, gure ustez. Lehenengo moduluan Senegalgo kasuari eskaini zenioten, han espolizioaren bortxazko lekualdaketaren eta militarizazioaren adibidea gisa jarrita, zerri ikasgai nagusi edo zer atera zenuten modulo honetatik edo lehen saio honetatik? Deserrotuak proiektuan gure azken txostenean, lehen aipatu dudan bezala, Senegal protagonista zen. Kasu berezia delako Euskal Herrian eta hor gertatzen dena erlazio asko daukalako eta horregatik hasi ginen ikertzen. Senegal itsasotik deserrotuak lapurketa eta mugartean egindako ibilbidea txostenaren atal bat da, eta kampuseko dokumentoen atalean aurki dezakezue. Eta atal hau prestatzeko Euskadira programa estatal de akogidaren bidez, lekualdatutuko pertsona batzuekin, eztabaida taldeak egin genituen, jakiteko zer gertatzen den, eta zergatik eta nola ailegatu ziren Euskadira, eta, denak ziren gizonak eta gehienak arrantzaleak. Gainera, atal horretan, fatuen doierekin elkarrizketa bat egin genuen, eta Endoie soziologo emakume bat da, soziologoa, aktivista, feminista eta arrantza sektoreko langilea da. Eta haren bidez ulertu ahal izan genuen Senegalgo ikuspegitik emakumeek bizi dituzten egoerak eta haien antolaketa sozial eta politikoa. Guretzatzen garrantzitsua hori ere. Beste gaietako bat, izan zen ego hemisferioko feminismoaren marko teorikoa ulertzea. Eta horretarako, Mara Biberos, Bigoia eta Delmi, Tania Cruz Hernandezekin egin zenuten saioa, zer ekarpen egiten dio hegoaldeko feminismoak edo hegoaldeko hemisferioko feminismoaren ikuspegiak iparraldeko ikuspegiari? Gaur egun intersekzionalitatea itxoiko bihurtu da, erakundeek, antolakundeek eta pertsona zuriek ere sarri erabiltzen duguna. Hala ere, bere jatorria feminista beltzen ekarpenetan dago, duela 3 hamarkada baino gehiago ari dira zalatzen nola feminismo zuriak baztertu dituen emakume arrazalizatu gisa bizi dituzten esperientziak. Ego globaleko feminismoek irakasten digute botere harreman guztien arteko loturez jabetzen, patriarkatua, razakeria, klasismoa, eta esperientzia bizituetatik sortzen dira eta komunitateek kolektiboki zapalkuntza hori aurre egiteko eraiki dituzten erantzunetatik teorizatzen ari dira. Gainera, Mara Biberos Bidoia, erreferente nagusienetako bat da, Latinoamerikan, baina hemen ez dugu ezagutzen. Orduan, zeozer pentsatu behar dugu, ez da? Berak eta besteak askok gure erreferenteak erreferenteak zuriak direnak zalantzan jartzera bultzatzen gaituzte. Emakume arrazalizatuei modu berezian eragiten dieten errealitateak lantzean ala nola desjabetzea edo derrigorrezko luku aldatzea. Beste terminoetako bat aipatzen duzu dutena, programaketa honetan da polikrisia. Polikrisiaren kontzeptua erabiltzen duzu, krisi ekosozialaren eta erreprodukzio sozialeko krisiaren eta giza eskubideen krisiaren arteko loturak azaltzeko. Zergatik da inerabilgarria polikrisia kontzeptua edo zergatik sortzen da edo erabiltzen da kontzeptu hau? Honi buruz gehiago jakiteko urrengo asteleneko ponentziara joan beharko zarete, baina Jaio Herrerok eta Basna Ramazarrek honi buruz ikerketa eta azalpen ugari egin dituzte, eta horri buruz hitz egingo dugu urrengo astelenean.
Ala nola, Jaio Herrerok defendatzen du gure garaian zibilizazio krisia aurrekaririk gabeko bat bizitzen ari garela, non krisian hitz eta dimentsio askotakoak elkarren artean lortzen diren, ingurumen jasangarritasunaren gainditze eta klima kaosaren testuinguruan. Horren aurrean, azpimarratzen du Jaiok, premiazkoa dela justiziazko transizio ekosoziala sustatzea, eta proposatzen du ikuspegi ekofeministek krisi honen izaera eta kausa estrukturalak hobeto ulertzen lagun dezaketela, baina beharrezko transizio motaren norabidea zehazten ere. Bestalde, Basnar Ramazarrek azpimarratzen duenez, polikrisi konzeptua kritikoki berrorientatu beharko litzateke ikuspegi deskolonial baten bidez. Bereziki, ego globalarekiko, non krisiak denbora luzez izan baitira ohiko egoera. Polikrisi izena terminoa bilakatu behar dela ere esaten du, azken finean globaleko elite ekonomiko eta politikoen artean hasi zen aipatzen, eta ikerlari akademikoek bere garrantzia nagusiki ipar globalera mugatu dute. Klimakrisia eta zor krisia sartzeko bi puntu gisa erabilita, artikulak azaltzen du nola krisi hauek elkarren artean lotzen diren ego globalean eta dei egiten die ekonomiaren politika eta gobernantza globalaren egiturak deskolonizatzera. Eta hor dago kozka. Ahora que te miras. Bueno, Hijito herriaren kasua ere ekarriko duzue, pastora filigranarekin. Zerri irakasten digu Hijito herriaren jazarpen historikoak kapitalismoaren eta arrazakairiaren arteko harremanaz? Ikastaroan jorratzen ditugun gaiak harremanak dute haien artean, noski. El pueblo gitano contra el sistema mundu liburuan, pastora filigranak Hijito herria kapitalismoaren, patriarkatuaren eta kolonialismoaren aurrean dituen gaur egungo erresistentzia historikoak aztertzen ditu. Horien bidez filigranak gatazken autokudeaketarako ijituen praktikak, ekoizpen eta kontsumo eredu neoliberalaren aurkako erresistentzia eta oinarrizko mutualismoa aldarrikatzen ditu. Historikoki, diskurtso nagusiak zigortu, kriminalizatu eta ikustezin bihurtu dutenak. Da guztiz aproposena berarekin hitz egitea, horrelako erlazioak ikusteko eta ikasteko, batez ere. Gaur egungo testuinguru politiko eta soziala asko aldatu da, lehenengo edizio hartatikan. Eragina izan du aldaketa honek programa osatzerako orduan edo zerbait berria ekarri dezute bigarren edizio honetarako? Esan genezake indarkeriaren gorakada bizi dugula, eskuin muturraren gorakadarekin batera, bai. Baina ezin dugu ahaztu gure lan eremuan, hau da, giza mugikortasunaren arloan, pertsona migratzaileek eta refuxiatuek aspalditik jasaten dituztela muturreko indarkeria eta arrazakeria egoerak. Baita izaera progresistazko gobernuen testuinguruetan ere. Galdetu behar dugu gero buruari nola iritzi garen heriotza, desagerpen eta prekarizazio maila hauek eragiten dituzten muga eta atzerritartasun politiken legitimaziora. Zenbait egilek prestakuntzan parte hartu dutenek ere bai, arrazazko kapitalismo giza aztertzen duten horretan dago. Eta gure asmoa da behartutako desplazamenduak botere harremanen ikuspegitik aztartzea, ikuspegi feminista eta resistatik, eta horrek erabat eraldatzen du gaur egun migrazioen inguruan dugun begirada eta ulermena. Eta agian aldaketa handiena da hori, non ikusten dugu begirada, eta da arrasasko kapitalismo horretan. Latinoamerikatikan baita presentzia handia izango da aurtengo edizioan, adibidez Mexikotik, Txiletik, Kolombiatik, jende askok parte hartuko du. Zergatik uste duzu hain erakargarria izan dela, adibidez Latinoamerikako ikuspegi feminista eta antirresistentzat programa hau? Aipatu dudan bezala, azken finean haiek badaukate bere historia horri buruz aztertzen, ikertzen eta pentsatzen, eta normalean hemendik ez dugu ikusten zer egiten ari diren, eta ez daukagu kontuan hartzen
intersekzionalitatea, zer gertatzen den, ez da bakarrik gauza bat emakumea izatea edo arrazializatua izatea baizik eta horrelako intersekzioak nola lantzen dute bizitzak duinak ez izateko edo. Eta horrelako pertsonekin azken finean, Mara Bigoia bezala, Tatena Garabitorekin, edo horrelako profilekin hitz egiten badugu eta ikasten dugu haien erresistentziak, proposamenak eta guztiz nutritiboa izango da guretzat, ezta? Eta horrezegatik. Eta, azkenik galdetu nahi nizuke, deserrotuak, programa, etorkizun batera ze ondare gutzi nahi dezute, programa honekin, sare batera ikitzea, ikuspegi bat, eratzea? Guretzat guztiz importantea da behartutako desplazamenduen birkontzeptualizazioa. Eta hori ari gara lanean. Zer gertatu zen jatorrian, nork atera zuen etekina desplazamendutik, zer eskubide urratu ziren, zer paper jokatu zuten Europako gobernuak hori gertatzeko, eta gure goiburua, hori ez da klima kapitala baizik, kokatzen ari gara ikuspegi politiko eta giza eskubidetakoa agerian uzten du. Hori pentsatzen dugu. Desjabetzea, estraktibismoa, ingurumenaren degradazio eta behartutako desplazamenduak ulertu behar ditugu, hori aurre egiteko. Eta horiek sortzen dituztenekin ere zeozer egin behar dugu eta horrelako formakutza bideratzen du hori, hausnarketak egiten, pentsatzen beste alde batetik pentsatzen horri buruz, beste referente batzuk izateaz, ezta? Horrelako islariekin beste ikuspuntu batzuetatik ikusten ari gara behartutako desplazamendua. Eta hori da bidea, ezta? Eskerrik asko, Marta, tartetxo hau hartzeagatik gurekin hitz egiteko. Eta, hurrengora arte, seguru dena ondo joango dela, datorren astelenetan, eta, hurrengora arte. Hurrengora arte. Eskerrik asko. Goizeko 11:07 minutu entzuleok Anatiusen Antifa Dance honekin egingo dugu hurrengo minututxoa eta bagoaz gai berrien bila. Somos los cholos, los patis pelados, somos los rotos, los chulos quemados. Somos los cholos, los patis pelados, somos los rotos, los chulos quemados, los chulos quemados, los chulos quemados. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two. I think of lying in bed. Gramofonoa, Istitxu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78
19 banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Yeah, and I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. Goizeko 11:32 minutu Noa Gaztaina Goiarbide bueltan da gurean, eta uste dute beste giro batzuetan murgildu behar dugula. Da musika giroan gainera, Noa, egunon edo guardion berriro. Bai, guardion berriz, bai. Nire atorritzeitea festival bataz, jende asko ezagutzen festivaletaz. Aste honetan berriro ere mundu osoko begiak Kaliforniako basamortua begira egongo dira. Coachella Valley Music and Arts Festival jaialdiaren edizio berria astear baita. Aurten ere egitaraua 2 asteburutan maratukoa, asteburu honetan hasikoa 10-12, eta urrengo asteburun 17-19 baita izangoa. Eta kartel nagusian izango dira Sabrina Carpenter, Justin Bieber eta Karol G. Piskat popkulturari berazateak zabaldu behar dizkiu minutu hauetan, eta, Coachella bidea jarri. Badu Coachella kalare ez dakite anekdotario potoloa, badu esperientzia garrantzitsua, ez da edonolako jaialdia nola baita esateko, ez? Ez, gaur egun mundu mailako fenoa bada ere, hasierak asko zapalagok izan ziren, lehen edizioa 1989an antolatu zen. Pearl Jam taldeak Ticketmasterren aurka bere kontzertu propioa egitea erabaki ondoren. Eta gaur egun, sarrerak berehala agortzen diren arren, lehen edizioak ez duen espero zen publikoa bildu, horren ondorioz 2000 urtean jaialdia ez zen ospatu. Prezioetan ere aldaketak handiak izan dira, hasierako urteetan sarrerak $50 behera saltzen ziren, eta gaur egun jaialditik gertu etxe bat alokatzeak $2,000 eta $3,000 arteko kostua izan dezake gau bakoitzeko. Jaialdira joan gabe ere, milioika lagunek zuzenean jarraitzen dute emanaldi aurten gainera YouTubek 7 agertoki eskainiko ditu streaming bidez eta 4K formatuan. Horrela, basamortuko hitzordua mundu osoko pantailetan heltzen da. Eta urtero erakusten du pop kulturaren norabidea. Nor dagoen kartel nagusian, zer estilo nagusitzen den eta zein une biltzen diren biran. Horratik Coachella Valley Music and Arts Festival gaur egun ez da musika jaialdi hautsa. Urteko kultur joerak markatzen dituen hitzordu bihurtu da askorentzat. Oh boy. You said your phone was broken, just forgot to charge it. Oh, I
Nik alderati egin barno, baina badakit Mairen erantzuna pixkat kurioso izango dela. Ui, beti dira Mairen. Bai, baina esango nion Mairia izuzu, Coachellara joan beharko bazenu, joango zinak Sabrina Carpenterrengatik, Justin Bieberrengatik edo Karol Girengatik. Ni joango nintzateke, esan duzue ez dela bakarrik musika jaialdi bat, ekintza gehiago daudelako, ekintza paraleloak, eta hori bai interesatzen zaidala. Nik egia esan ikusi dut TikToken agertu zait, aste honetan, zenbat ordaintzen duen jendeak juteko, pixka bat azalpenak ikusten aritu naiz, ze badago, ez? Esan dugu desertuan dago, orduan, iristea ez da erresa. Hau da, claro, gainera, estatu batuarra balin bazara eta Kalifornian bizi balin bazara, hegaldiak gaian merkego, ez? Baina Euskal Herritik joan da, hegaldiak ja garesti. Ze, joan behar da Palm Springs eraino. Geroan, nola ez dagoen, ez dakit agian egazkinak guzten zaitu Los Angeleseko aeroportuan, baina Coachella jaialdia ez da egiten, ez da hiri handi batean egiten, orduan, alokatu behar duzu, auto bat, ze gainera, ez dago garraio publikorik ara juteko. Orduan, hegaldiko dirutza. Kotxea alokairua. Joan behartzara, ez dakit Los Angelesetik, 3 ordura, ez dakit zenbatera. Han, etxea hartu aipatu duzu, etxeak garesti daudela. Eta gastu hori guztia, aipatu gabe, sarrerak, jaialdirako, sarrerak ere erosi beharko dituzula, ez? Beinara joan da, ikusten aritu naiz, jendeak erakutsi ditu, horrela Excelak, esan ez, pasaen urtean joan nintzen, eta ez dakitzen bat $1,000 gastatu nituen, eta geratu naiz, zeharo baita, harrituta. janzkerak, zegoain azken urtean, musika festival bat baino gehiago bihurtu ala moda festival bat, influencerrak tola igotze dituzte, arrazoi askotan izateala, gehiago juteiala jazkeragatik, eoteialako igual urte guztia etxoiten momentu hoi behaien jazkerak jazteko musikangatik baino, ze egia lagunekin egon izan izaten da kartelera bintzat berez ez diala jende oso ezagunea. Daude 3 hauek momentatu dituenak, baina gero berez dara gehiago moda kontu bat bezala. Azken horretan bintzatola bihurtua. Bai, aipatu duzunean dena hasi zela Pearl Jam taldearekin, gustatuko litzaiake jakitea Pearl Jameko musikariek zer pentsatzen duten oraingo jaialdiaz, ez? Orain ikusten dute 2008 etziasiko da, 2026ko Coachella eta irudiak eta jendea, eta bai jendea nola joaten den, baita nola bihurtu den pixka bat enpresa handien erakusleio, ez? Zuk aipatu dituzu influencerak, asko joaten dira, beraiek ordainduta, baina beste asko joaten dira gonbidatuta, ze ez dakit eguzkitako krema enpresa batek egon behar du badauka bere, Coachellan badauka bere stand bat, eta gero makillaje enpresa batek badauka, eta gero kotxe marka batek ere jarri nahi du, eta horiek gonbidatu egiten dituzte eduki sortzaileak, eta azkenean da musika jaialdi bat beharrean badela baita ere, eta beti daude kontzertak eta kontzertu asko daude, baino beste alde hori ere badu. Pikat postureo jaialdi bat. Txango nuke baita. Ikusten ari naiz, ez nuen asko ezagutza, ikusten naiz lehenengo urtean Chemical Brothers egon zirela, eta titula jarri zioten ez izan bat como anti-Woodstock, ez? Anti-Woodstock jaialdia. Horren atzean pentsatzen dut, asko da hola, ez? Ni naiz hemen kartela ikusten, ez dakit, ia egun bat talde izango dira, urrengo egunetan jotzen ariko direnak. Bizkate, talde kartelburuak aipatu ditugu, Karol G, Justin Bieber, Sabrina Carpenter, Carolina Durante hariko da Coachellan, eta uste dut dela ezagutzen dudan talde gutxietakoa ere, dena esaten hasita. Bueno, hemen ikusten ditugu, ez da egite Major Lazer, Iggy Pop, egongo da bertan, The Strokes egongo da bertan, Mestiza. Ezagutzen dituzula, uste duzun... Bai, gehiago. Mestiza, Morat... Black Flag, bai? David Byrne. David Byrne ez dagoat. Hori da Talking Headseko abeslaria. Dos. Rusowski baita ere, azken aldian modan dagoela. Bai, Taiga. Dago, Ketama baino biterekin. Ui? Ezagutzen, Ketama? DJ zera estatu batuar... Bata, ez Irlandarra barkatu. Carmona horikakin, abeslaria. Egonote da noiz baita Euskaldunik? Coachellan? Enuk esango. Nik uste ez. Ez da musikari gisa... Badakit... Dantzarin, bai, bai,
dantzari gisa, edo teknikari gisa agian Espainiar estatutik joandako talderen batekin. Talo postu bat. Talo postu bat. Talo, segurako arrakas. Hori, arrakasa lortuko lukete, seguro. Zalantzari gabe. Ikusi dut baita ere, saldu direla aste honetan, pila bat, nola dira, mendiko erreskateetan eta erabiltzen dira, norbaitek istripu bat daukanean manta bat horrela jartzen diote. Manta termikoak. Horiek agortzen ari direla, han inguru horretan, ze nola desertuan den, aurten, antza denez, nahiko temperatura baxuak izango dituzte, eta gauean segulako hotza egin behar du, eta orduan, kontzertuetara doazenek, manta termiko ugari erosi dituzte. Normalen alderantz izatea, kriston bero egiteu berez hor. Coachelan datozen egunetarako euraldiaren prebisioak, ez du hainbesteko hotza ematen, baina? Baina egia da, basamortuan... Haizeak eta sentxazo termikoak jetxe. Bai, egia da, justo kasuali ez. Edo arian, Kalifornian oso ohituta daude berora eta orduan 10 gradu ja... Gauetan hori da, 10-11 graduko minimoak bai markatzen ditu, Egia da baita, basamortutan, beti ere aldaketa klimatikoak gauea iristen denean handia izaten dela, adibidez. Aurrekoan nire ituna kontatu zian, ze bea basamortuan egonda dago, eta bere basamortuko bizimodu eta hori kontatu zian, nola gauetan zehotza pasatzen zuten, eta eizea zela han ikaragarria. Osa, izan zitekela nahiko latza, ez dakit zenbaterainoko eguraldia egongo den Coachelako jaialdia, baino. Nio nintzen iraien Atakamako basamortuan, Txilen, eta egia egunan zehar udara matezula, egotezinean udarako arropakin, eta gaua irizizan, eta neguko arropakin omar genean. Osa, kontrastea, bastante ondia. Hala ere, nire teoria da, segurazki manta termikoen enpresa batek estando bat jarriko dula. Bai. Segurazki. Seguramente, ya. Bai. Mi casa por el camino, que me lo dijo un caminero. Tengo mi casa en un zapato, que me la hizo un zapatero. De aquí yo no me voy sin haber pedido. De aquí yo no me voy sin sentirse vivo. Tengo mi casa de suela ruina, que cuando llueve... Gauza bat aitortuko dizuet. Ota. Coachella bada, pentsatzen dudanean, ze ondo ez dudala joan behar, askotan pentsatzen dut, leku batzutan, ze ondo ez dudala joan behar ez dakit nora, edo ze ondo ez nagoela derrigortuta hau egitera, Coachellara jotea pixka bat hori den eretzat, ze ondo ez dudala joan behar, nik ez nuke ondo pasako. Karon, pozik nago ez nauzuelako derrigortzen, ez nagoelako inork derrigortzen. Baina gonbidatuta ez nago jungo. Ez dut uste. Nik uste ez nukela disfrutatuko eta egia da, beste norbait, ni gonbidatzen banaute, ziur inguruan badudala beste norbait, gustora joango litzakena, eta orduan, berari aukera eskaintzea komeni. Zen hiri, ilara luzeak. Ikusi izan ditut baita ere, gero jaialdia bukatu eta etxeetara bueltatzeko, zeske ez dago garraio publikorik, bakizu estatu batuetan kriston arazoa daukate horrekin, arazoa edo, gu behintzatu dituta gaude, autobus zerbitzuak, tren zerbitzuak, tranbiak eta dugitzera, eta han leku askotan ez daude, eta orduan, sekulako hilarak egoten dira taksiak edo Uberrak eskatzeko, eta zai egoteko, orduak igaro behar dituzu, jaialdia bukatu eta antxe hilaran geldi. Ez. Ni hemen hobeto nago, Gainera taloakan ez daude, Akaso goiuri joan barko zenuke talo postua montatzera? Egia da, agian joan barko dugu. Ikusten ari aiz barkatu, justo nire teoria hori, manta termikoena, 2008, 2009, 2010 urteetan, enpresa batek, izen ez dut aipatuko, ur nebulizadorek jarri zituzten hori txorrito hau errefrestatzeko, zen dabiban eta horako gauzatan daudela, modan jarri ziren, esango zela jaialdi hau izango da eskaparate bat, munduan zehar, ez bakarri musikaldetiko, eta hainbeste gauzekin, ez? Hori bai, ez nitzake joango, baina ez dakizu ez zenbat aldiz ikusi dudan Beyoncéren Coachelako kontzertua, Bera guen dela urtetxo batzuk, bera izan zen karteleko horrela artista nagusia, eta sekulako kontzertua eskini zen, eta gero uste dut
streaming plataforma batera ez naiz ondo goratzen Netflixen edo zein zen, baina igo zuten kontzertu hori, kotxerako berezi hori, eta hori askotan ikusi dut. Ni beti pintxatzen jungo nintzala, hiru printzipalen dauden hiru artista printzipalen gatik, beste guztik nik egia esan ez ditut ezagutzen, orduan. Bueno, baina deskubritzeko modu ona izan daiteke. Kalifornian nintzen jungo deskubritzen. Baina gero ja handik, bueltaxkat egin, eta ez, eta egite. Atxalde pasan bat, edo. Bueno, atxalde pasan bat. Entzuleok 11:45 minutu gure saio eklektiko honetan basagara errefuxiatuen eskubide eta joera politiko, geografiko eta bestelakoetatik. Koatxela zitze egitera eta orain zertaz eta ziklismo egin behar dugu. Ze itzuliaren laugarren etapa gaur arratsaldean izango da. Ikusgarri eta hementxe izango gara zuei kontatzeko. Beraz gure alineazioan hemen aldaketak behar ditut. Eneko, bazoaz eserlekura, Xabi Arrieta behar dut bueltan. No, azuk nahi baduzu ziklismoari buruzko ez ezagutzatik galderak egin ere, baditu gora indik lenguan gure entzule batzuk egin zizkigutenak ezuekin elkarbanatzeko, eta egingo dugu tartetxoa ziklismo giroan zuek behar bezala ezteko, eta itzulia behar bezala goza dezazuen. Bebé, ¿qué fue? Pues que muy tragadito. Estoy buscándome el lado. Si sabes que yo errores no repito. Dile a tu nueva bebé que por hombres no compito. Que no tiene buena mano y al menos yo te tenía bonito. Mi amor, es que usted se alejó mucho. Y yo de lejos no veo bebé. Te cógeme, pero te coge. Barranquilla Medallo. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri. Mai Goiuri, zein da itzuliaren liderra momentu honetan? Seixas, frantses bat, izena ez dakit esaten, seixas. Ez du balio begiratzea. De Goiuri. Annemiek van Vleuten. Abai, ez dut asmatu? Ez, Annemiek van Vleuten ez dago emakumezko txirrindulari bat. Eta Bigarrena Primo Roglic. Orain gizonezkoak ari dira. Eta Van Vleuten bide oso luzea egin zuen, ibilbide oso luzea egin zuen, baina badira pare bat urte edo, ziklismoari agurresan ziola, 17 denboraldi eta gero, eta bere palmaresean, 100 gora garaipen eskuratuta, mito bat Van Vleuten, munduko eta olimpiar jokotako txapelduna, baina emakumezkoen itzulia maiatzean izango da, hementxe kontatuko dugu, naiz irratian, eta baita euskal irratietan, baina, gizonezkoen itzuliak hartuko gaitu orain, eta gizonezkoen itzuliko liderra, Paul Seixas da, eta atzu ibili ginean, zalantza horretan, frantzesez, Sexas, berez jatorriz abizena portugaldar galegoa da, eta orduan Seixas behar luke, eta bera da liderra, eta ziurrenik atzo iesaldia iritsi ez balitz, hirugarren etapa garaipen lortzeko moduan izan zitekeen ziklista. Zego ibili ginen hemen aztertzen atzoko etapan, iesaldia kontrolatzeko kofidik egin ote zezakeen lan, baina gauzak kontatzen hasita, Kofidi taldeko zuzendaria, Bingen Fernandezek azaldu zuen taldea, erabat indargabetua eta kiderik gabe, zuela eta horrela oso zaila zela. Zaldiak eta trenak ies egin du, adegindu gara horrian sartzen, baina, azkenian, ezkara sartun. Eta, Xabik esan duen moduen, apostu egin dugu, baina, bakarrik pentsa behar dugu hiru txirrindularik genuzkala atxeko grupetuan, eta, geratzen ziren Bukman. Eta Bukman arazo mekaniko bat, erori danien Del Toro eta horrek erori direnean atxin geratu da, orduan izan dugu Alex,
Jon eta Jamaz, hiru txirrindulari aurrean. Orduan gure apostua bageneukan, baina dirurik ez, apostu egiteko. Apostu egiteko dirurik ez zuen Kofidi taldeak atzo bingenek gehiago ere azaldu zuen. Zagertatu egin dugu, alegina hori jarri dugu Jamaz, bajatu dugu 2 minututatik, bajatu dugu minutu bat eta erdira, minutu bat eta hogeira, da gero beste talde bat faltatzen zen, esan dudan moduan ez dugu izan laguntzarik, eta ez dugu izan saldirik hori eskapada hori bera botatzeko, eta bueno, azkenean ez dira etorri, normala zen, parte batetik, ja 15 talde bat egon da aurrien iesaldia, hor lan egiteko, generalako, salkapen nagusirako begiratzen ari dira ere, indarrak orde behar dira, ze biharko etapa oso gogorra izango da, eta biharko etapa izango bazan leunago eta errezago izango bazan, seguruna etorriko zian, baina, ez dira, normal izan da. Ez zuen laguntzarik topatu atzo Kofidi taldeak iesaldi hori botatzeko, baina Xabi Arrieta eman zigun aukera, iesaldia iriste horrek, bestelako euskal ziklista baten aukerekin amesteko. Ze Alex Aranbururentzat oso ailegara egokia zen, horregatik aipatzen genuen Kofidi taldearen lana, berak aitortu zuen, begiz jota zuela ailegaera, baina iesaldiak bestelako Gidoia Ezarri eta Igor Arrieta sendo eta haundi bat ikusi genuen, Axel Loranzen aurkako eskuz eskukoan, ezin garaipena eskuratuta eta pena ere hartu genuen. Bai, pena bat euskal txirrindulari batek ez irabazi izana, baina posten gara behintzat lehian sartu izana, beti eskapadetan euskal txirrindularien bat, behintzat euskal taldetako ziklistaren bat sartzen da, eta beti dago hor ilusioa ez. Euskal herri eta hirietan euskal txirrindulari batek bere izena historian uztea, garaipen bezala, eta oraindik pare bat etapa bai gelditzen dira, Eibarkoa, Bergarakoa, gaurkoa bertare hor klasika modukoa da, Izagirre, Aranburu eta horrelakoak ondo moldatzen dira horrelako ibilbidetan, eta irabazten duten, eta euskal ziklista batek frantziar hauen 3 etapa, 3 frantziar garaipen, eteten dituen, eta buelta ematen diogun Gidoiari. Paul Seixas liderra izan da bilen etapen garailea, entzuleok 19 urte ditu, oraindik haren inguruan entzun ez baduzue, nolabait esateko doai ikaragarriak dituen ziklista, Dekaton taldean ari da, oso gazte, joan den urtean etorkizuneko enturra irabazi zuen 18 urterekin, eta orduzkeroztik erakutsi du zen mailako ziklista izan daiteken, eta baieztatu du, Pogačar eta Binego bezalako, estralurtarren mailatik oso gertu egon daitekeela. Oraindik ez dute baieztatu, aurtengo Frantziako turrean izango den, sentsazioa denok duguna da, bertan izango dela, eta akaso Frantzia osoa badagoela dagoeneko pentsatzen Frantziako turra irabaziko duen ziklista frantziar bat badutela behingoz. Gehiagotan ere pentsatu dute, eta presio horrek kalte handia egin die ziklistei, baina Paul Seixasen kasuan badirudi, hau ere nolabait kudeatzen ari direla. Atzo beste ziklista handi batek, Axel Loganzek lortu zuen garaipena, Igor Arrieta naparrarekin borrokan, eta Arrieta bera ere, pozik eta ahozapore gazigozoarekin hain gertu, eta ezin, oso arerio gogorraren orka. Bai, eskerrik asko, pena, azkenean batek irabaztegu, baina nik uste, alnun dana eman detela, así que pozik. Eta hori bakarrik ez, hau ere bai. Bai, oso zaila izan bertzela, pentsatze genuen, hala izan da ez, eta, ja esaldia eginda, ja 15 aurretikan, inorrez genekan aurrean, eta, hor arrankatu dut, dana eman dut saiatzen sartzen, eta ondo atera, banekin favoritoa zala, esaldian ez baldin bazi joan ere, oseak hor bukaeran ja justu xamar ailegatu naiz, baina, alnun dana gordetzen juten itzan, eta aldi berean, baita, hori, helmugara jatzerako, errebelogoak ematen ez. Eskuzabal aritu zen, Xabi, atzo Igor Arrieta, behartzen eskuzabaltasun, ez? Iritsi egin behartzen, aipatu genuen kontakizunean, eta uste dut aitzakierik gabe, Loganzek indar ale bat gehiago, askoz gehiago ere ez, karranpetan ikusi genuen, helmuga lerroa gainditzen, baina pixkabe gehiago bazen eta favoritoaren jarrera hori nolabait defendatu egin zuen. Bai, hala izan zen, ziklista askok esan zuten, naiz eta iesaldia ez iritsi Axel Loranz favorito horietako bat zela, eta buruz burukoan nabari izan zen,
Arrietari gurpilan sartu, aldapa guztia atzetik eman, eta azkeneko 50 metroetan bere erasoa edo bere sprint final hori egin, eta behin helmugako marra pasatakoan ikusi genuen karranpak eman zizkiola. Inorrezen oso sobratuta iritsi, denak indar justu dabiltza, etapa guztiak oso gogorra baitira, eta ikusi beharko da nola moldatzen diren urrengo etapetan, eta oraindik aukera gehiago dauden. Paul Seixas da sailkapen nagusiko liderra, Primoz Roglicen gainetik minutu eta 59 segunduko aldearekin ikaragarria da, diferentzia ez ditugu itzulian maiz ikusi. Florian Lipovic 3. da, 2:08, Matias Eskelmolzaniarra 4. 2:14, Bentulet Britaniarra, Bisma taldeko ziklista 2:27 5. tokian, Alex Boden Education First taldeko ziklista frantziarra 6. Jon Izagirre Ormaiztegiarra 7. 2:16, Harold Tejada Kolombiarra 2:48, Cian Uydebrox Belgiarra 3:0 batera 9. eta Clemens Champusen 10. 3 minutu eta 2 segundutara euskalduna gertu. Pello Bilbao 13. Markel Beloki 15. Igor Arrieta 16. Atzoko eta gero, golpetxo bat gora egin du, naiz eta momentu askotan 3 minututik gorako abantaila hori azkenean murriztu egin zen. Mendiko sari nagusiaren liderra Joan Bou, Kajarural talde naparreko txirrindularia, erregulartasunaren liderra Paul Seixas bera, naiz eta gaur Axel Loganzek jantziko duen maiotori, eta gazteen sailkapen horretan, Markel Beloki jantziko du gaur berriz ere maiot urdina, naiz eta aurretik duen liderra bera, Paul Seixas lehen euskalduna, Igor Arrieta izan zen atzo, baina sailkapen nagusian aipatu bezala, euskaldunen sailkapen horretan Jon Izagirre dugu, lehenengo postu horretan. 3 minutu gaurko bigarren kafea amaitzeko, baina gaurko etapari ere begira jarri nahi dugu, eta hain zuzen ere galdakautik galdakaura izango den etapan, Xabi Arrietak lehen ere aurreratu du klasikoen moduko etapa bat dela. 167 kilometro galdakautik abiatuta, Aretxabalgane, San Pelaio, Jata eta Unbeko mendateak izango dira lehenengo lauak, Santo Domingoko igoerara egin beharko dute 89. kilometroan, naiz eta mendiko sari nagusirako nolabait baliagarria izango ezten, denok dakigu horre nolabait gogortasuna ere izango dutela txirrindulariek eta joango direla nolabait kilometroak poliki pilatzen, gorantzkako kilometroiek pilatzen hanketan, hortik aurrerakoa izango da nolabait batez ere Xabi, klasiko itxura hori hartuko duena, galdakoko esprint berezi atzean utzi eta elorritxu eta igoko dute, elbibero, horre, ia 8 kilometro 105 penditzarekin, handik Lezamara jetxi, eta ordekan kilometro batzuk eginda, azken tartetxoari helduko diote, berriz ere elbibero igoko dute, han Urrejolan, Maldan gora dagoen puntutxo batean Red Bull sari hori izango da, bertan 6 segundutxo izango dira gainsari modura, eta legin igo beharko dute, ia 108 penditza duen 3 kilometroko mendatea Maldan bera jetxi eta galdaka onbarrena berriz ere, azken metroetan, guruntzko joeran amaituko da etapa, benetan klasiko handia, Alex Aranbururentzat egoki izan litekeena, baina egia da, egun hauetan ikusi duguna ikusita, apostuek ere esango dutela Paul Seixas dela favorito gor. Bai, gaur ere ez bada iesaldi potente bat, txirrindulari askokoan uste gaur bai iritsiko dela favoritoak. Red Bull kilometro hori etaparen amaieran egoteak intzentibatu egiten du hor 6 segundo horiek eraso batean hartu eta helmugara bidea egitea, baina ikusi beharko da ez. Jon Izagirre bera ere favoritoen artean azkarrentakoa da. Nik inoiz ez denai Primoz Roglic kanpo utzi, beti izan da ziklista bat horrelako helmugetan sprintan bukatzen denean aldapa gora, postu onak egiten dituela, eta gainerako maila ikusita Isaac del Toro kanpoan, Ayuso ez dakigu aterako den, edo ez forma meintzat ez dago, eta Paul Seixas bera ere oso ondo dabil, eta espero dugu behintzat lehia egotea. Leia hori espero dugu, eta guk kontatuko dizuegu, hementxe arratsaldeko 4:00 6:00 bidean, entzuleok, baina orain agur esateko ordua iritsi zaigu, Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte. Placer bat, beti bezala. Goiuri ez Zarandia, bihar arte. Eta Xabi, zuere bihar arte, hongo gara. Entzuleok, bagoaz azken segundo hauetan, dantza giroan nahi baduzuei. Iseo Andodo Sound, hementxe, txantxan honekin, bagoaz, aio. Estoy para Mayarí. Ay, Alto Cedro, voy para Marcané. Llego a Cuesto, voy para Mayarí.
Keep calm and bigarren kafea.